Esan duzu, boseroaren izenak, hemen izan zizela aritoi. Boseoa guztu bizinatzu? Liston da klai. Bai. Boseoa guztu bizinatzueko da hori, ala? Jo, bilbo, da urtainik eta joatzen genien netian norteinan. Garbi, goza. Bai. Horro beti. Bai. Zein joatzen nien da beste bat bilbo tarrazuan. Izenak, elkarraz behi joatzen zen hor. Marian Etxebarria? Hori du, bai. Ba, beti, darera. Bozera, danak. Bai, beste guzi, danak guztiako zen da. Danak zen da. Frontora, zarri, guine, kao, zemi izan zkina da juen nita. Frontora, dobekero. Dobekero frontera? Bai. Eta tiro jokatzea guztatzen? Bai, jokatzen duan, bai, bastante. Da? Horrek esan dut zara, eaztan nien... Eguneko amasei egentu. 16% egin zuen, galtzea nien zuen. Guztu egitekoan da arzuan daba ebili, hortak.